Euroko txamponak eta bileteak ezagutzeko nirekin geratu. Kaixo artistak, hemen ditugu euroko bilete desberdinak eta txamponak, baina nola funtzionatzen dute? Alde batetik, zentimoak ditugu, eta bestetik, euroak, ezta? Euro batek 100 zentimo balio dute. Baina zeintzuk dira zentimoko txamponak? Horretarako, truko bat dago. Lehenengo, gorridunak direnak, kobrezkoak direnak, 3 ditugu. Zentimo bateko txampona, 2 zentimoko txampona, eta 5tekoa. Eta bestetik, 10ekoei begira, 10 zentimoko txampona, 20koa, eta 50ekoa. Kontu zibili eta ez nahaztu 50 zentimo 5 zentimorekin. Hau da, ez dela gauza bera esatea 0,5 euro, 0,50, eta esatea 0,05. Baina baldin eta zen mailatan zauden, desberdin esango duzu, ezta? Por cierto, atzeko partean, Galiziako katedrala agertzen da, ezta? Obradoiro, Santiago Compostelana. Eta 10, 20 eta 50ekoan Cervantes, Don Quixoteren idazlea. Hemen, zentimoko txamponak. Baina gero, euroko txamponak ere daude, ezta? Euro bateko txampona, begiratu, eta 2 eurokoa, nik arrautza frigitua deitzen diot. Ezta? Bitxikeria bat, por cierto, zuek zuen txamponak hartzen badituzue, eurokoek hemen, bai ez, marrak dituzte, 2 eurokoak marrak, baina adibidez 20 zentimokoak hemen dauka. Zeu zer, ezta? Hau da, ikusi ezin duten pertsonek identifikatzeko hemen marra asko daude. Eta hemen ere bai, horrela desberdintzen dute. Honek 2 zentimokoak hemen erdian ere marra bat dauka. Zuek etxean begiratu bazenekiten, azkenik guazen bileteak ikustera. Guk gehien erabiltzen ditugunak, 5 eurokoa, ezta? Grisa edo dena, 10 eurokoa, gorria dena, edo iaia izokin kolorekoa, eta azkenik 20 eurokoa, urdina dena. Eta gutxien erabiltzen ditugunak, 100 eurokoa, berdea, 200 eurokoa, horia, eta 500 eurokoa esaten dutena ia ez daudenak. Azken bitxikeria, konturatzen bazarete, bilete guztietan aurrean leihoak ikusten dira, eta atzeko partean zubiak. Badakizu zergatik? Europar Batasunean esaten dutelako, zubiak daudela beste lekuekin komunikatzeko eta ongi etorriak direlako. Leihoak ere bai, ezta? Edozein pertsona zar daitekeelako. Ondo ulertu duzue horrela? Nahi baduzue ariketa praktiko bat egingo dugu. Beno, espero dut horrela, txamponak eta bileteak zuek ondo ulertzea, beste bat arte.